Gurian. Jode, txori bat. Oinen estiloa, naska. Kontexu. Hai. Ho, ho, ho. Osondo. Ja prest. Gabonetan. Egurteko azkeneko egunerako. Ba, ez dago. Joste kurioso, nola gustatzen egun arropa errepikatzea, errepikatzea. Sani martzen nun, Bai. Sani martzen nun. Erakutsi zure outfita. Bitu. Nola iten du horreinak? Ez da, Hori tengo da zure txeko oraina, porque... Bambi. Bueno, La nik bai nola mismísima egiten Bambi du. dako hemen. Kaixo. Bueno, Zeran da zure ama. galduta, nun dago? Hila. Ah, hila, en un liburua bukatu inoiz. Baki, Esango txikitan pena beba. ematen zaren txikitan Bai. liburu horrek. Ah, Heavy. ez. Elatzen atxaka. Bueno, Bueno, barkatu, barkatu. es que ya urteko azkeneko guna ya gode delirando. Bai. Con la tonteria. Zer iritu zaizue? Luzein zaizue? Irista ja, egun hau. Urtea. Bai. Neri oso motza egin zaitut. Bai. Urtea. Ez? Neri bigarren zati egin zain motza. Ez que lehenengo zati ez gogatzen. Bueno, No, es que hori bete gertatzen. Ez, lehenengo zatia nahiko pixutxoa ez azterketak eta niri beti ten jata. En plan, Bai. urtarriatik maiatzara, buf, gero Bai. uda oso harin eta haue bai oso harin. bai, totalmente. Galdera. Aurten atera da Shakiraren sesioa ez? No? Ez, Hori dala lekutan. bi, ez? Ah, claro, ya bain dala bi. Bai, ze Quevedo duela hiru, hola. Vale, barkatu. Horrekin Zuma- negortzen duzuzuk urteak. Shakira publikatzen. Nik ere hasi eraztuta daukat. Segun Shakiran kantak zenbet urteko zen, ja. Ze plan dakazue gaur gaueako? Urte zaharra, modelito bez, pijama... Neri asko gustatzen zait, familiko tradizio bat da, jutea eroskira edo bazarrera eta erosi, mata suegras, nik hori inoiz ez dut auki. koilare bat, gure ametiago konfetia botatzen ditugu. Ah. Bai. Nik lehen Bengalitak. petardoak. Petardo pegatzea iztain beste. Hauntiak! Bai, Ostras. joaten ginen pirotekniara, hartzen ginen zen gauzek, eta botaten ginen zen. Asko. Guai, Bai, baina gero ja ez. gu gelditzen ginen las bengalitas. Ah, Eta ya guk está. ere hori egiten Bengalita genuen. txikiak. Ez, gu, pa. Zuen etxen ez dakazue traka. Ez. Zer da Hola, hori? katxarro bat egurrezkitu ja, kron. Hori agure etxeko Guai. atrakzio bakarra, básicamente. Zuek, ze ikusten zuen, ze kantan ikusten zuen? Guk beti bete be. Bai. Ai, bota ingo eskuela. Baina oraindik 15 minutu esango Esan dira. seiretan deko gule. Tu a tomar por el culo. Au. Ai, ama. Vale, bai, seiak arte daukagu. 15 minutu segitu amukatuko dugu. Bai, barkatu. Dale. Julene, he tenido que dar la cara zuregatik. No, guazenita, porque 3 de bukat. Brutala, Explikatzeko. Bai. Bueno, barkatu interrupzio eta faraz aiten bagea, porque ikusiko ez bezala ez da gure etxea, ez da gure estudio propioa. Publikoa da, EH1 da eta bintxetan sartu irakasle bat, esan ez, que a tomar por culo juteko. Ez, Nik esan dut. Badakit, hombre, Ah. baina nuna esan zure irru. esan zazu. Julenek esan dio juteko a tomar por culo. Claro, guk hemen daukagu arazoa, guk pentsatzegula hitz egiten dugula, como mucho gure buruarantzat edo. Eta claro, Julenek esan du mikrofono aurrean, Eta dauz altabozak kanporantza. esa yo sé que se vaya a tomar por el culo. Barkatu, orduan. Azkar, porque zizu gozare Ez. ordu asko kendu nahi urte zar gauean. Zertaz ere ginean, niri jaurra. Eretu batzen. Ez te duzu pasako dela 2025an. Beste gerra bat. Ez mesedez, nik ez da jarra bat nahi, Ai, gero dago super beldurto gerra baten gatikan. Nik Hirugarren pentsatzen mundu gerra bat gerra. etorriko dela, eta... Baina ona, Eta- aurrera.
tomar pelikula, gerra. Baina, ez. Zein uste zu, nekroporra, zein uste zu, Hilko dela. jungo zaigula. Ah, bueno. Esan. Biden. Biden zuk uste zu, Biden? nik uste oraindik gelditzen zaizkiola. Oraindik? Bai. Bueno, mesedez. 5 urte bai. Txotxeatzen pizkatxo bat. Nola kikutu? Bai. Zer Bai, uste bai. zuen? Rafael igual. Abeslaria? Lenguan eukizu. Ez, baina esan Reportan, niktuz bai. azkenean. Ah, ez? Ez. Bueno, hospitalean dago Bai. oraindikan. Esateut, no, Rafael ni me va ni me viene, baina. Ana Rosa Quintana. Ez, oraindik ez. Ez nahi, oraindik jotea. Osea, pelatxan etxaka, barbaridade bat. Baina, nik ezagitzen esango nuke. Ba, jarri zuen komentarioak. Bean. Bai. Hori da. Hori da. Es que ya gelditu era xokea, osea, ya ez da izerreza. Markatu hau da popurri. Bai. Ja ez dakigu zertaz hitzein, nik uste dena dakizuela ja guretaz. Bai. Bai. Eta... Zuek ze plan gauerako. Ah. Ez dizu galdetu. Ah. Nik itzagen Urtengo sarie. Bai. Bueno, intentzio Bai. dira. Amaren etxea faldu, Zu ez. eta gero... Biñorriko tabernara, Bai, gure bai. Behin bakarrik junaiz diskoteka batera, bueno, si se puede considerar diskoteka. Eta... A ber, ondo, baina nik ez da berriro pagatzen. Ja, Bizitza. zenbat. Antxokira 35. 35. Ostras, Bai. Eta zenbat konsumi. Lau. Nere herrian ebai, Lau konsumi. Lau, bai. Lau kali o lau kubata? Ez, kalido zerbeza, izango da, ez? Gara, Bai, antzokin beti izango. kalio zerbeza. Ostia, ia 9 Diskoteketan euro. 55. Hostia. Bueno. Osea, ni de 7 euro koña. kali batengatik soko. Ez, Ez. oso garesti. Oso garesti. Bai, Baina, bai, bueno, bai. bado jendea gustatzen Ointxe zen pageta osue, igonda? Aurten, edo Horrela ez? 7 euro. 7 aste barruen. Bai. Bai, Da, 11. amabi uste dute. Bai, amabi. Bai, Madre de asteburuan Dios. Jun, ez datzete jun antzokira. Lehen sala Esperientzia bada. doainik. Berkatu. Zeba? Nire gauzak. Baino... Bueno, ya está. Zuen, esperientzia zokian. Hori Zu? da. Ni, kalera. Sango nun kalean izena bai baino, ja. Osa, mesedez, etorriko zain Alde norroa zaharra. itatzetik. Etorriko zain norroa. A.Z. Baina ni Bilbako nahaz. Odal baina renteratu. A ver, inbizkairaz. Ezin dut. Gura dut, no? Gura dut saspikaletara joan. Bai, Joan. ondo. Eta someran zerbait hartu. Zeo zer. Zeo zer, vale. Bueno, aproba. Bai, Eskerrik Oso asko. ondo. hau esan da... Hau izan da dena, buz minutuko. Bai, bagoaz, porque berriro orain bai... Guroso jakin nortzu diren goiako sarien. Zu. Ikuso zue zeo zer. Ez que, Bai. adibidez, Macarena García. mejor pelikula Por dau, Casa en Llamas Casa en uste. Llamas, ikusite egotela. Ondo dago, Ai, nik ez. ikusi Bai, dut, ondo dau. pendiente dakat. El 47. Hori nahi ikusi, Carlos Cuevasena. Horrek Bai. eraman ditu gehien. Ez? Bai. Nominazio gehien Hora eta beste la bai. infiltradak bai. La infiltradak be bai. Eta- Luis Tosar eta... Kantatua zeon. Eta... Susa... Carolina. Carolina. Susana, Carolina. La estrella azul dau. Aha. Ezakit. Eta segundo premio. Ostras, ze pelikula ona. Bai. Zein da? Da bat oso india, udara jo nintzen ikustea, talde baten biopik bezala. Granadako talde baten plan arabito Abitu. markadan. Ne gustu duzian. Hemen digan musu bat nire lagunai, porque etxen grazikin. Baina, bueno. Pobre. Barkatu. Zer. Gauzak, sin más. Bueno, mejor dirección, como no, Pedro Almodóvar. La habitación de al lado. Nik hori ikusi nahi. Gero, La infiltrada de bai, Arantxa, La Virgen Roja, ikusi nahi lenguan nire amagaz. Bai. Ondo. Ze Ez, turbio. Nire amari gustabiako, baina niri ez. En plan, Nik es que uste nahi joan dut. inbrek ematen da hostien bildurre. Ja. Ondo lortu zaizuen nahi joan nimbre, Ez. debate azkarra. Bai. Ez. Nari ondo lortu Bueno, zait. es que zakat Bai. bere kontra. Da oso agresiba. Hori da. Neri- Osea, nik uste Nik kasetari que... bezala joteman nintzen entrevista itea, intimidatuko zion. Bilboka da. Osa, entutxun bizi zala. Bai. Sin más, harritza egiten zerbait. Bueno, eta nik uste, ja... Bai, nahikoa- bagoaz, ez du Ze- gure pasau irakaslean aurretik. Ostras, barkatu popurrien engatikan,
Baina eskerrik asko bat berean beste asterte batean hemen egotagatikan. Hori da. Hori ni da, eskatzen esan dut. urrengo urtean guru zuen jarraitutea. Igual sorpresa batxo bat daue. Bai, hemen beti sorpresa daude. Bre, papa. Hasi oso ondo urte berria. Bai, En iten duzu ez listak. kuñadismo deri gabe. Ez, zu bai. Lehen bai. Nik Proposamenak. Bai. Zein da? Ez dakit, ez dakit ez dutin. Proposito Ah, zenak. oraindik ere ez da. Enbarka nauke. Eiten duzu vision board. Gainditu danak. Barkatu. Bai, nik deko tabletean. Nik ere inden daiz baiten. Vision board. Bai, ipinten Ah, duzu zen plan termino bat ezak izan inglesez. Pinteresteko argazkiak edo Zer nahi dezun gurosune urte hortan. itea. Mood board bezala. Bueno, lasai. Bai, bai. Vision board. Ulertu dit? Bai, Bueno, ya, Ai, cortamos. kontu. mood board, Barkatu. storytelling. Bai, todo. urteoa... And everything you know. Urtea ondo hasi. Super ondo pasa, Muxa Bai. handi bat. eta... Aio! Jan polboroiak, errebentatu arte. Agur. Gaur, gurian, Jode, txori bat. honen estiloan aska.